urterdi, Zumaiako Aitzuri pilotalekutik, Jaialai World Tourraren barruan, azkenekoetako torneoa izango da hemen jokatuko dutena. Duela 2 aste ekin zioten, final laurdenetako 2 partida jokatu eta gaur final laurrekoen txanda izango da. Lehen da bizikoan, Egiguren bigarrena eta López, Olaran eta Minbieleren kontra arituko dira. Eta hauek amaitu ondoren, beste 4 protagonistak plazaratuko dira. Iñaki Osagoikoetxea, Baskerekin bikote osatuz, Agirre eta Etxetoren aurka. Irastortza etortzekoa zen, baina Erikek ez du uda ona pasa, min hartuta segitzen du, eta pena handiz, bidarten gelditu da Zumaiara etorri ezinik. Haren ordez, Tibot Baskeri eman diote aukera. 4 bikote, eta horien artean, 3 pilotari Zumaiar. Mikel Egigurenek 42 urte ditu, 8 pilotarien artean, bera da, veteranoena. Donostiarrak atzean, garanti handiko puntista izango du, Imanol López, baina jakin nahi genuke nola etorri den gaur hona. Azken bolaran, lesoarekin arazoa handi xamarrak izan baititu, mina lekeition hartu zuen, eta arrezkeroz osatu ezinik dabil, Gernikako txapelketa irabazi zuen ondoren, baina Hondarribian ikusi genuen, ez duela behar bezala jokatzeko modurik, eta atsedenak mesede egin dion, eta bere ohiko jokora gerturatzeko aukera izaten duen. Felix Espilla, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, 4-3 Zumaiarrak, 2 oso ezagunak, Goikoetxea eta López, eta bestea gaztea, baina zuk aspalditxo ezagutuko duzuna, zuen zirkuitoan, txisteran jokatutako izango delako. Bai, Kosme, bai, oso pelotari bizixe, kualidade onak daukesena jokatzeko, eta bueno, ikusiko dugu, gaurko ze itxura moten dauen. Eta lehen da bizikoan, zalantza, ea Lópezek besoa nola ote duen? Bai, aspaldi ikusi gabe, eta ikusiko dugu, bueno, ja temporada pasau da, azkeneko ikusi gendunetik, eta usten da, ja, mejorako zala, eskumia niko txat tokiban, da, ezin botaten ikusi gendun Hondarribin, baina ikusiko dugu gaur, ja, zena moldatzen dan. Lehen da biziko tanta jokoan da, 2 set jokatuko dituzte, 15-era, eta berdinketa baldin bada, 5-era izango litzateke, 3. Olaran, hauekoak ere, arazo handixan marrak izan ditu aurtengo udan, lesio batetik atera eta osatzen hasitakoan berriz ere beste ondoezen bat, eta ez du erregulartasunik izateko modurik eduki frantziarrak. Aurrera egin du, aukera jokaldi egiteko, txaparen gaina moztutakoa, bigarrenean. Asoru Lópezek eta lehen biziko tantoa Jan Olaranek. Bueno, lehenengo peloti López botado eskumiekin, da, bueno, aurrerako meina askoz behobeto. Olaranek txapa gainean mozten. Arrastasuna handia dauka. Bai, eta pareja zendu itxen daue, Olaranek eta Minbilek, Olaranek pelota asko sartzen dau, posta itxako bizkate, tantu amaitzie, baina eta gero Minbilatzi, normalien pelota sartzaile da, errebesa oso ona duke, eskumi ez dauka inona, baina errebesakin ondo defenditzen da, eta Amora Mikelek. Oso aukera ona izan du, Donostiarrak bukatzeko, horrelakoak gutxitan markatzen ditu, baina oraingoan ez dio neurria ondo hartu eta botea kontrakantxaren gainean egin du bere biparetak. Bai, goizamarri jodau, ezker roman goizamarri jodau, eta normala da, kontak kanpora jutia, baina, bueno, hasieri da eta hartuko da. Bi eta huts, Urdinak aurretik. Zuzenean sartu dituzte, final aurrekoetan Egiguren eta López. Baina beste bikoteak partida bat jokatu behar izan du. Irailaren 6an hain zuzen ere. Arbe eta Aimarren kontra jokatu zuten. Eta kostata irabazi. 5-2 hirugarren setean. Bai, bueno, normala da, bueno, pareja gogorra itxe ben, Arbe eta bera ziren, ez da? Bai. Eta, bueno, pareja Markinen da Sarri jokatzen daue, eta orduan Euripe ondo ulertzen dit, beti ulertzen dine pelotari bi, ez da izaten erreza irabazten.
Erreboteatzen saiatu da Egiguren, baina zein izan du pelota kantxaren barruan botarazi. David Minbiel Saldies de Bermekoa da, 34 urte, pelotari veteranoa, garantia handikoa. Era bat errebesez jokatzen duena. Txakel luztea izan da. Enda biziko pasa. Gora ezagun, bost egiteko eskubidea badutela, baina 6. aurrera faltatzat hartuko dituztela epailek. Hori da bigarrena, Mikelek ez du sartzerik izan. López. Ikusten dena Egureni respektu handizi dutza zai, Lópeziz, pelota hori zarri nioz txarraue bezartutxu sakarreztuk eta ez da atrebitzen, Eraman Mikelek. Atzela Olaranek. López. Ederra doa, bertan geldituko da, bai. Xulean lortu du lehen biziko tantoa Imanol Lópezek, 1 eta 3, ea pelota beroekin segitzen duten edo zer egiteko asmoa duten, ez? Nik uste dut, igual berarekin jarraitzuko daula, baina momentu oso normala da, ez da, beti ikusin bizu zelako pelota dauzan, guztokua beste bat tonpetema dau, arazko batuko dau, baina, ikusten da, igual pelota biziziatako daula, eta hori pelota hori 3 tanto jokatu daue, eta pizka bizitzute da, eta igual horraz jarraitzuko dau. Saskitik atera ditu, Iruz Palau. Eta bien artean hartuko dute erabakia. Epaileak Jon Uria eta Jose Konde dira. Ematen du pelota berdina, Berria izango da, probatzeko eman dio. Bai. Gordun bai. Akinera dio. Atzelariak aurrelariari zer motatako pelota den gutxi gora bera eta sake ateratzera. Mikel Egiguren estrenako sake izango du gipuzkoarrak. Etxeto. Ipar eta Orrutzetik igarri dio Egigurenek, gurutzatu zabaletik. Etxetori atera egin zaio pilota Saskitik, 2 eta 3. David Minbielen hutsa izan da. Behar bada pekatua Olaranek izan du Ipar eta horretan. Bai, eskotan pelota barri zidanein bizkate eskapada modun itzen dugu eta aurreko hormi jotzen dugu nima zabaldu itzen da, baina, urrinetik ekiotza eta hori ez da erratza. Berdinketaren bilak horriak. Egiguren eta López gipuzkoarrak. Gora egin du pilota horrek, frontisa ikurtu orduko. Bai, eskapada itzen dugu, pelota hori. Besti naturala hau izen da. Lehen da biziko pasa izango da. Egiguren entzat. Minbiel. Egiguren. Davidek eutxi, bere egin du orain pilotak. Bai, pelota oso estrainoa osko itzen dago horre, peloti horre. Haze jauzi ikusgarria egin duen Olaranek. Txaloa beraren zazu maian. Eskubiz, nahikoa anaten ari zaio Imanol. Eta berdinketa. Pelota horrekin mila ondizeleik, oso eskapada ondizitzen da, oso bizida pelota horra, ez da piskat eskumik jokatzen bada, mila ondizeleik. Eta bai, arrebezakin, Hiru tanto jarraian egin dituzte urdinak hasieran, beste hainbeste orain, gorriek partida berdinduta. Egiguren. Minbielek eskubiz erantzun dio, larri bilida pelotari sartzeko. Oso bizia baita. Minbiel. López.
ze tiroa. 4-3. Pilota horrekin, ikusten duzu, eskapada itzen dagoen, Fontise joten da momentuan, ze velozia hartzen dagoen, Hortxe ikusiko dugu. Saiatu da pilota horrekin bat egiten Olaran, baina abiadura ikaragarria zeraman. Aurretik dira gorriak. Egigurenek atera. Minbiel. Mikel. Gutx orain. Olaranek. Beti gora zijoan pilota, baina eramateko moduko ematen zuen. Bai, horre bino txarra sartu txulen, baina... Eta besteren atzetik, 5 tanto eginda daude, Egiguren bigarrena eta López. Hauek ere makina bat partida elkarrekin jokatuta egongo dira urteetan zehar. Egiguren sakea. Bote handiaren bila doa, arriskatuz. Eta oraingoak azpigarren pasa gainditu eta berriz atera beharko du. Lehenago ikusi du, min egin dezakela sakearekin errebote inguru horretan, eta baina ere zazpigarren marraren bila abiatu da. Egiguren. Olaranek errebotera. Mikelek, bien tartean jarri. Eutxi, Minbielek. Gurutzatu eskubiz. López. Minbiel. Zulo Olaran tokira, ondo Olaran. Imanol. Erra. Baina sartu du Olaranek. Berriz ere eskubiz jokatu beharko du Lópezek. Urdinak agintzen. Laugarren tanto egin nahian. López. Pum. Oi. Rebote luzea, Olaranek gainetik pasa nahi, baina aterako da. Bai, eskapada itzen dute. Hori be bai. Olaran. Ai. Egiguren. Erki. Tanto Egigurenek atzean egin eta 6-3 aurreratu dira. Tantoa egin ezinik dabiltza orain urdinak. Duzue Mikelen tantoa, beti gora ondo neurtu pilotaka da. Eta erantzunik ez du izan arrebotean. Bai, bilurtasun da Minbiel sartza hori, sartzeko pilot izan da. Hiru eta huts galtzen hasi, 6-3 aurretik dira. Mikel eta Imanol. Bai, ze alde dauen pelota bat aso bestiaz, alde hondixe da. Olaran. López. Minbiel. Azkezpitik Imanolek. Minbiel. Bera egin dio pilotak. Azken lasai. Imanol, nagusitu nahian. Pelota zaila eraman du Minbielek. Egiguren. Minbiel. Olaranek errebotarekin min egin nahi. López. Minbiel, hotel aster, pelota ondo sartuz. Baina oso labur eta aukera orain Olararentzat. Ganetik diurlo. Egiguren, huts. 4-6, tanto borrokatua. 16 pilotaka da jo dituzte eta bazuten gogoa urdinek tanto egin eta pelota epaileri eskatzeko. Bai, eta ondo ukideu, rebotitako hor, esku etorriako Egigureni, baina hain ezen dago indarrazko mon, ez da usartu pelota.
zan, postura inderra zein dago, baina, eta pelota sartuz ez du. 4-6. Jan Dominik Olaran pasa izango da. Bina pasa dituzte aurrelariek. Urdinek pelota honaz aprobetxau dago ez, bestia etatekon, ikusten da diferentzia handixe dagoela horrezi askoz mobetu joatzen da. Laburragoa bigarren sakea, gurutzatua. López. Oso fresko ikusten ari nahi López partida zirenetan. Bueno, hona espaldi iguale partidu ikusten duki, eta egule eskabengo zan, bezut, bueno, rekupera bindau. Eta ikusten da, eskumikin, solto itzala ondo, eta ikusi zuen behen, unipini dauen, berantantu zen da hori. Eskubiz, pelotari bote handi eginarazi, nola edo ala sartu behar izan du Olaranek, baina etzen bat ere erraza. Bueno, Lópezek egin duen bigarren tantoa, 7 eta 4 aurretik dira gorriak. Giro polita, Aitzuri pilotalekuan, bertako Masterseko torneoa, bertatik bertara ikusteko. Finala datorren ostiralean izango da hemen bertan. Egiguren, orain bai, moldatu da errebotearekin min egiteko. Olaran, López. Errebote luzea izango da hau ere, oso luzea. Laugarren kuadroan, Olaranek, López. Minbiel. Bote egin nahi, tanto. Parera etorri zaio Egigureni, Minbielek berak ere nahita egin arazitio botea. Baina sartzeko ematen zuen. Eskunek bideu, bai. 3 pilota galdu ditu Mikel Egigurenek hasiera honetan. 5 eta 7, sake urdin. Olaranek ondo gurutzatu. López. Olaranek torneo bakarra irabazi du. Aurtengo dudan Maulen, hain zuzen ere Iagarairekin, baina lehen ere esan dizuegu. Oso torneo gutxi jokatu dituela min hartuta egon delako eta bikaina egin duen bipar eta bere jokaldia da. Espezialista da, gisa horretako biparetak eskubiz egiten. Orain ikusiko dugu, errepikapena, baina ez tanto jokoan jartzera doaz. Erdintzeko aukera dute gainera, Olaranek eta Minbielek. Gainetik pasana izan du Egigurenek ez du lortu, Minbiel. López. Atzelari Zumaiarra, eta rebotera bidaliz. Olaran, ezin. Asko gaiztotu zaio pilota. Ormara gerturatu zaionean. 8 eta 6. Etenaldi egiteko aukera badute orain pilotariek eta egitera doazela ematen du. Mikel Egiguren atzealde honetan sartzera doaz. Minutu bateko atxeden aldia hartuko dute pilotariek. Ez da orain arte oso gogorra izan. Lehen da biziko zati hau, baina Felix hemen bero dago, Oso bero, gaur gaina bero handi zein dau. Da, bueno, gaina sargore, hau errekaixi, zein da, desagradable. Baina, bueno, otzain balago, otzain etxen dagoelako, bero etxen dagoelako, beti erretiak oso zensateko, eta, bueno, baina bai. Gaina fronto barruen udan, bero izeten da, eta neguen otza. Eta momentu honetan, fronto honetan, bero da, oso bero. 8 eta 6. Aurreneko 3 tantoak Olaranek eta Minbielek egin dituzte. Gero 6 jarraian
Egigurenek eta Lopezek parekatu eginda pixkatxo bat handik aurrerakoa. Eta orain bitantoz aurretik dira Gipuzkoarrak. Eta mazazpi pilotaka da odituzte denen artean, orain arte kantorik gehien Lopezek egin ditu. Pilotaka da gehien ere berak joditu, 24, Olaraneko 33, Egigureneko 25, eta baita Minbielek ere. Mikel Egiguren, sakea ateratzeko prest, epailek baimena eman diote, aurkariak jokatzen hasteko moduan daudelako. Jokoan, Zumaiako torneoko finalerako lehen da biziko txartela. López. Olaran. Ez du gurutzatu, eskubiz sartuko da Olaran. Hora egin dio pilotak. Egiguren. Ondo. Eta atzean jarri du. Eraman, Minbielek atzetik aurrera doa López. Bai, ez. Iritsi bai, baina sartu eta atera egin zaio. Piskal lento ebilena Egiguren izen da. Da, ni pentsatu López geldik ondala pentsetan Egiguren junguzala pelota horren bile, eta azkenin berandu ekidotza korrike, eta ez da llegau. Bueno, llegau inda, baina oso txartu. Eta Egigurenek ikusi du. Bada López etorriko zela eta horregatik geldituko zen agian. Txokoa atzelariari utzita. Berari izan dio. Bera izaten onda, baina ez da jakin, bera sartu, besti sartu. Baina keinu egin dio. Lópezi bera joan zedin. Berdinketa helburu, sakea Olaranek. No. Sartu egin du Lópezek. Moztu Olaranek. Ondo Egiguren. Minbiel. Ondo. Egiguren. Minbiel. Pero tío, bizixe da, baina oso neko natural urtetzen da, hoxe ez. Bederatzi eta zazpi, errebotean gelditu da pelota hori jaia itxatxita. Eta berriro bitantoko aldetxoa lortu dute gorriek. Egigurenek aterako du. Minbiel. López. Ondo. Minbiel. Olaran. López. Rebotea eskubiz hauekoak, zulo handia dago, hor moztu nahi du Lópezek. Minbiel, txularen bila. Egiguren, Olaran. Gainetik pasa nahi du Txitxakaren bila. Atera eginda. Minbiel. Laburrantzean gelditu zaio eta ondo sartu da López. Tanto ona jokatzen ari dira. Ona Olaran. 8 eta 9. Ondo junda López, baina pauso bat berandu. Garesti saltzen ari dira tanto guztiak. Olaran eta Minbiel. Lehen bolada batean agintzen aritu dira aurkariak, baina tanto bakar batera dituzte. Atera du Olaranek, hau ere pasa. Beste bi egin ditzake. Zigorri gabe. Kontu ibilibiko da, beste biharrez eta jokatzeko. Olaran.
López. Minbiel. Oso bat atzera egin, Olaranek jokoan sartzeko asmoz. López. Olaran. Oraingoari eutsi dio. Lópezek, gainetik pasa gainera. Eta tanto. 10-8. Erz pasau, Moten izen dauet kurseta gotata doela López, baina joda frontizen eta atzeko zurarte, funda. Oso, nahi zan da eskuinka da hori. Mieren egin dituzte gorriek. Hirugarrena falta, lehen da biziko seta irabazteko. Egiguren. Minbiel. López. Ikusgarri. Eta sartzen. Eta gero jartzen. Olaran. Bere tokira atzelari Zumaiarra. Egiguren. Rebotea gainetik. Minbiel. Olaran. Eskubiz min egin nahian, egin du. 9-10. Bote handia egingo zuelakoan. Lagundu egin nahi izan dio Egigurenek Lópezi. Bai, han haikixime ganetik pasako bala eta ba sartza alegindu da. Enketa torriako. Amarnakoaren bila Jan Dominik Olaran. Sakea elkarri ondo kendu diote orain arte. Asko sartu da Ormara. Bai, lehen berdini pasako eta utzin dago, erun dago. Egiguren. Falta eskatu dute eta alaxe eman du. Ganatzeko epaileak. Bota egin dio Saskiaren barruan eta argi ikusi dute denek. Egigurenek atzean. Egindako tantoa izan da. Eskatutza Olaran pelota hori pentsetan egon urten gutzala, baina azkeni arrima hobiako. Sakea Mikelek. Ondo. Minbiel. Ara. Mutxa handia egin du gero Imanol Lópezek, inor espero ez zuela. Ezken begide hasi da, ian nundagoen kontrariziuk sartu orduko. Hain erratz ikusi dau, eta hori etxik galdu du. Ez da gutxitan gertatzen hori. Berriz ere, tanto bakar batera. Berdinketa bakarra izan dugu. Irunakoak, geroztik aurretik gorriak. López. Olaran. Zabalera, tanto. Bikaina. Bertan zen, baina ere zinean. Bai. Ezke euren peloti be, natural hau da, baina asko bizitxu da. Dagoen beru azraina be, ondio geixa. Ondo gota dago, Oso ondo. Bertan egoneratik etzin izan du eraman. Donostiarrak eta bigarren berdinketa dugu markagailuan. 11. Oso luze. Laugarren pasa. Galdezka du. Ote dituen. Bigarren sakea, Olaranek. López. Olaran. Zabaldu egin da. Kampora. 12-11. Azkar etorri da pilota hori zabalduz.
Botea kanpoan egin eta sakea eta pelota berreskuratuko ditu Mikel Egigurenek. Zumaiako Master Series torneba ikusten ari gara. Gaur bi final aurrekoak eta datorren ostiralean finala. Luze. Hirugarrena Mikelek. Argi du Gipuzkoarrak sakerekin azpitik gertu bote egin ezkero min egin dezakela errebotean, baina ondo neurtu beharko ditu arriskuak. Egigurenen bigarren sakea. Olaran López. Rebotea Olaranek eraman, ondo gainera López. Minbiel. López agaia nagusitzen. Eraman Olaranek, bere burua lurrera botata, berriz ere pelotarekin nahi duen egiteko moduan López eskura eman dio Minbieli, baina eskubi Ze pelota sartu dauen. Indartsua ez du. Botea egin arazi. Ondo López, oso ondo aurreratu da. Ganetik gul. Bai. Ganetik. Luzatu du besoa, saskiarekin ikutu eta frontisean jartzeko asmoz, baina ez da iritsi. Meritu guztia, Imanol Lópezena. Arazotxoren bat izan du saskian, eta baimena eskatu dio epaileari onpontzera joateko. Saietxoietako bat arrotuta ikusi dugu eta berbara Cuatro bat pasau. Sí, Fontisa aio da. Honrom deitzen zaio horri. Botea jo eta Frontisa harrapatzen duenean, oraingoan oso gutxi falta izan zaio hori gertatzeko, baina tantoak merito handikoa izan da Lopezentzat. Kantxatek une batez, atera eginda epailei baimena eskatuta. Berehala izango dute bestelako atseena, lehen da biziko seta amaitu ondorengoa, baina aurrez ere atsedena hartzeko modu egiten ari dira orain. López saskia konpontzen ari den bitartean. Eta ardi arrastak utzi dituan aurrean Olaranek eta oraintxe banda epailea gura lehortzera. Ez dut uste López jundanik horro netxa, ni usten dut bagarrik velozia mota jundala txapan gaini jota, baina hain goixen jodau nahi barik izizek horro nahi dago. Kantxaratu da Imanol eta orain bere tokira aurkariek joan beharko dute. Euren pelota ateratzeko asmoz, Egiguren eta López, lehen da biziko set honetako azken bi tantoak egiteko helburuz. Egiguren. Olaran. Eramatea lortu, Lópezek aukerakoa Olaran entzat oso aurrean, gainetik pasa baina atera egingo da. Eskatu egin dio Mikelek eta ondo jarri. Bai. 14 eta 11. Tanto laburra izan da, 5 pelotakadakoa. Baina Mikel Egigurenek ondo eskatu dio atzelariari, pelota berea zela. Eta gero oker zijoakion Amalau eta 11. Olaranek bideo tanto amaitzeko modua, baina López paseta junda, eta, bueno,
pelota horra zain bizizia ikusi zuen noain urte da, zazpire urte da usta, garri dut. Lopezek epaileari mopa hartu eta kantxaren erdira joan zaila eskatu dio. Etenaldi batzuk egiten ari dira lehendabiziko setaren ondarrean. Eta bien bitartean, ikusleen artean, beste bi zumaiarrak gaur bigarren partidan protagonista izango direnak, batetik Goikoetxea alde batean eta bestetik Osme lehendabiziko partidako pilotariei begira. Txaloak egure bentzat 14. Tanto egin ondoren sake ateratzera joan denean. López. Amaitxu. Bai. Zeztu bizian etorri zaio gainera pilota Minbieli. 15 eta 11 eta lehendabiziko set honetan protagonista nagusia Imanol López. Bai, ondo guztiako eta posten da, ja eskumit ondo dauke eta, bueno, dauken errebesak egin, ja eskumia osate oneran, oin, bueno, ni uste no, ja bera joku erakusten dagoela. Atzeden aldian, pilotariek berriro indarrak hartu eta laizter ikusiko ditugu bigarren seta jokatzen. Lehendabizikoak utzitako zenbakiak berehala aztertuko ditugu bien bitartean. Hortxe, Egiurenek egindakoak iruditu, azkena hau, rebotez eramandakoa, gaizto etorri zaio Minbieli, 4 pilota galdu ditu eta beste aurrelariak 4 tanto egin, Olaranek eta 3 galdu. Lópezek 7 egin ditu, bakarra galduta, eta Minbieliek egindako 2 tanto baino ez, eta galdutakoak beste hainbeste. 200 pilotakadara iristeko bakarra falta da. López eta Olaran izan dira jokoan gehien parte hartu dutenak. 59 pilotakada atzelari gorriak eta 58 aurrelari urdinak. 35 minutu pasatxo, lehendabiziko final aurrekoa jokatzen hasi direnetik. Kantxan dira berriro protagonistak, azken aldia laburxagoa izan da, ohikoak baino. Eta sakea Mikel Egigurenek aterako du oraingoan. Bi berdinketa izan ditugu lehendabiziko setean, 3 eta 11 egin dute, baina 11tik 15era zuzen joan dira gero gipuzkoarrak. Abian da bigarren seta Egigurenen sakearekin. López. Minbiel toki gutxi zuen, baina itzuli du pilota, tantoa berak ordea. Bote handia egin dio Lópezi, eta aurrenekoa urdinek lehendabiziko setean gertatu den gizan. Beste pelota bat atera nahian dabiltza, Olaran eta Minbiel. Bai, ni uste da pelota bat motela edo gitxia ibiltzen dana. Ni uste dut euri behauxi komeniakoela. Ikusi da pelota barretxe hasieran eta dauna eta bizka motetxua izan dani, askoz hobetu abilidi. Beste pelotia, gorrixen pelotiaz ezin zen daue araz konpondu. Hautatu dute bat, eta horrekin jokatuko dute bigarren seteko bigarren tantoa gutxienez. Olaran
Albotik atera du. Atzera Pauekoak. López. Minbiel. López. Ezin Imanolek. Pelota berria da. Eta eman egin bertzaio mugitzeko. Horretan saiatu da Imanol, baina ez plasmatu. Bi eta huts urdin. Olaran. López. Rebotea ondo Eskubiz. Janek. López hasi da agintzen. Eta aurrera goz, Zumaiarra. Minbiel. Tontaros kosta itzen da. Normara egeti. Toki txarrera Mikelek suerte pixka batekin. Bat eta bi. Momento mante petza bate kanpora doela, baina barrun sartu da. Ezker horma ikutu eta zabaldu eginda pilota. Olaran eta Minbiel dauden tarte horretan. Bientzat zaila oso. Bere pelota eskuetan hartuta, sake atera du. Egigurenek. Aztertu egin dio Olaranek eta hirugarrena urdinentzat. Lehen da biziko setean hasiera makarrik ibili dira aurretik Olaran eta Minbiel, eta orain ere hori gertatzen ari da. Aurrea hartu dutela atsedenaldiaren ondoren. López. Ederki jarritakoa. Gora egin du pilotak, ez ustean, pasa egin du Minbiel. Eta berriro euren pelota ateratzeko aukera. Galdi egin duen pilota horrek. Zain, Minbiel eskure datorrelako, da azkenik ganti pasado. Kenua esangoratua izan da, ikusi dugu. Eta espero pelotak horla gora egingo zuenik. 2 eta 3, Egigurenek katerako du. Minbiel. Bai. Iruna. Nerito orain Egigurenena. Errebotaren kontra zegoen Minbiel eta oso azkar etorri zaio pilota gainera. Hortxe ikusiko dugu. Olaran ez da iritsi. Gaina pelota hori zinuzu rebotara laga, ez da urtetzen. Eskapada izin da honi joten atzeko hormi eta gatu izin da bertan. Zotzin, laga laiken rebotera eta urteteko, baina pelota hori ez. Eskapada izin da pelotia, behi joten da momentun, atzeko hormi joten da honi, efektu arrebes batzen dute. Urten biharrin gatu izin da. En cambio, Eskumiekin, eskapada hartzen dauna, joten da honin behi, urtetzen dago asko. Da, normal, joku ez da hori legez. Zenbiloke arrebes. Launa pasa dituzte, Egigurenek eta Olaranek. Mikelen bigarrena. Minbiel. Nahiko egin du. Zer pelota sartu duen. Ederra doa. Atera eginda. Olaran. López. Ara, pasatzera, orain bai pasatzera joan dela. Ia, eraman zen, baina oso zaila zen hori. Arrimau bilako. Kantxar dire urten eskero, zarri, ez askotan ez da, baina zarri ikusten mozue jorgona doela, aurrera korrik egun biaren, jatzeru zuteza eta aidera reboti hau. Eira, hortxe ikusi dugu, lehen da bizi aurrek aldera abiatu da. Arrimau bilako. Eta gero atzera. Erdire torri bako, igulo erretzakon lokak usan, baina, eskerroman arrimau bako nime,
Imanol Lopezek egin duen 9. tantoa. Euskal peloti hau da, balinez, urrengo. Arro atera du, Olaran. Eraman Mikelek. Eta huts gero Olaranek. Lau tanto jarraian egin dizkiote orain Egigurenek eta Lopezek. Amorrazioa Olaranek pelota horri etekinik ez atera izanagatik. Bai, da gero tanto danak aprobetxau bida urdinet Gorrixe iruazteko eta holako tantu galtzen baduzu, ondi aukera gizia montzazu Gorrixe, benta jartzeko. Inbiel errebotean Egiguren oinetara bakio, ondo altura eman da atzeratu Minbielek. Mikel, bipareta goxo, oso ona. Justuan, baina ondo. Engainatu egin du erabat. Justuan. Horrelakoetan normalean barrura indartsu egin ohi du Egigurenek, baina begira. Nola sartu dion pelota hori sarean bote egin ondoren. Bai, justuan. 6 tanto egin ditu Egigurenek, 5 Olaranek. Bertan utzi baina bote handi egingo dio, bertan da Lopez. Hau ere karagarrizko ziztuan emandakoa izan da. 7-3. Alperrek egin du jauzia atzelari urdinak. Zulo handia zabaldu dute Gorriek. 7-3. Bai, 6 tanto jarraian. Batetik Zazpira. Edara sakea. Tokia bazuen Minbielek. Bila joan da ala ere Egiguren. Berriz ere bipareta, oraingoa errepatu eta tantoa gero Olaranek berak. Aukera asko zituen Zernai egiteko Egigurenek, oraingoan ez du aprobetxatu. Indargehiago behar zuen Olaran hortxe baitzegoen. Bai, bertan ondalako, zain ondalako Olaran, pizka barruatxua oten da, ez da hiegetan, baina bertan onda, zabalien. Da, justu nahi da. Lau eta 7. Olaran. Lopez. Baztu Olaranek. Tanto. Oskarrena urdinentzat. Maldan gora jarri zaie partida urdinei, lehen da biziko seta galduta, bigarrenean 4 tanto atzetik jarrita. Baina ez dute nola nahi etxitzen bi hauek eta lanean segiko dutela ziur izan. Lopez. Olaran tokia badu, Zuloa aurrean eta atzean, atzekoari etekin ateratzen saiatu da, baina atera zaio eramateko moduan pilota Lopezi, bigarren alegina aurrekoaren antzekoa, hau ere bai, oso gutxigatik ez ditu bi pelotakada horiek tanto bihurtu, baina hirugarrena bai, 6 eta 7, hirugarren alegina balekoa izan da. Bai, emote bene txitxakan bioan la pelota bize, baina urten entza esku etorriako, Lopez geldik onda eta biziek esku etorriako. Pelotari bizia da, jendearen gustokoa, Jan Olaran, eta orain ere ateratzen ari da. Bere joko dotore hori.
Berdintzeko aukera dute urdinek. Olaran. No. López. Olaran. Imanol. Minbiel. Jo. Bera egin dio Olarani, sartu ala ere. López. Olaran, Mikel Zabalean Erne. Ondo. López. Errebote la pilota. Hotela Ester sartu du eskubiz eta goiko txapa. Hora. Ezker hormako txapa jodu pilotak eta zazpigarren tantoa urdinentzat. Intenzio hona izan da, ze Minbil ikusi da aurra doela, ea kortadi botatema dau. Eta hueko itxida batzi, baina larri. Gorri bodau. Tio ikusten zuen non da Minbil. Bigarren berdinketa, Iruna egin dute lehentxeago. Azpigarrenean bat eginda orain. Kantoa egiten duen bikotea aurretik joango da atxeden aldira. López. Olaran. Errebotea Imanolek. Eta ezin orain Olaranek. 8 eta 7 bolara ona harrapatu dute, lau tanto jarraian eginda, baina utxarekin amaitu da orain 15. bigarren set honetan. Bai, pelota hori ez da izen erratza sartzeko. Esatako beti bote madrez, ja bote pronto bizka bezamarrien dauenin peloti bai sartzen mozu, baina ja jaikizia ditzen badan metro ordi zumina aurrera, ja imposiblia sartzen. Hartuko zumaten bat, baina alegindu da, zegandik zeuken aukera ona zeuken gero tanto amaitzeko. Ezagoten moduen, ez da tanto danak aprobitxo bitxu, nu jaikizien dauen, ja hemen goizi sartu bideo, ja diferenti da. Han urran dauenin bai. Eta badakize gorrixe hobetua debiltzen dile beste pelotia, ez da, bueno, euren pelotia nire aprobitxau. Oso giro ona, Zumaiako Aitzuri pilotalekuan, bertako torneoko Master Serieseko final aurrekoak ikusteko. Lehen da bizikoan herriko ordezkari bat dute, Imanol López, baina bigarren final aurrekoan bi izango dituzte, bi aurrelariak, Iñaki Osa Goikoetxea eta Cosme Agirre. Datorren ostiraleko finalean gutxienez Zumaier bat izango da. Zortzi eta 7 lehen da biziko final aurreko honetako bigarren setean. Lehen da bizikoa Egigurenek eta Lopezek 15 eta 11 irabazi dute. Bigarrenean tanto batez aurretik Gipuzkoarrak, Egiguren. Minbiel. Bote egingo dio, ondo. Eskatu Egigurenek. Minbiel. Eskubiz David, ez du postura naturalik, baina saiatu da, min egiten. Egiguren, asko egiten ari da. Kontu zor. Tanto honetan, López, utzi egin du, Olaranek eraman, beste aukera bat Imanolentzat oso aurrean. Hortik txikitu egin dezadak pilota, alaxe egin du. 9 eta 7. Hori errebesak asko zobetu aukri da, uste segaitxik eskumiaz sartzak mundan. Tanto gehien berak egin ditu orain arte 11, Olaranek 8, 6 Egigurenek eta 3 Minbielek. Egiguren. Arroa sakea, Olaran.
Besez errebotea Mikelek. Minbiel. Kanpora. Argi hautsi egin du, agintzen hasi nahian David Minbielek. Gorriek pelotakada asko jo gabe egiten ari dira tanto Dezente Felix eta Urdinek tanto lan asko egin behar. Aldi da hori ikusten dut pelota, hain bizizia da honek esaten da pelotazo tanto. Bat tara bestera junten da hain askar, ez da pelote hori. Olaran. Eraman, ez kanpora. Etekina orain Olaranek atera dio errebotean. Eta bizi honi. Bere burua lurrera bota du Lopezek. Baina alfarrikakoa izan da ahalegina. Olaran eta Minbiel solasean oraindik ere badakite aukera izan dezaketela. Eta horretarako pelota guztiei atera behar diete etekina. Bakoitza bere tokira itzuli. Eta bigarren set honetako 19. tantoa jokatzen hasiko dira. Sakea Olaranek. López. Olaran. Txaparen gainean mozten ahaleginduko da. Ondo López. Olaran. Imanol. Errebotera pilota. Ederra. Biurri jarri du. Ondo. Esker Urman. Tantoko aldea markagailuan. Finalak gero eta gertuago Egigurenek eta Lopezek, baina oraindik lan pixka bat egin beharko dute txartela eskuratzeko. Minbiel, aurrera Mikel, ez, arriskatu egin du, baina ez pelota arraza. Pausua berandu, aurrez samari, bezamarri sartu, alegindua sartzen, da hor esti pelota ertzak sartzeko. Hain behien, horre gatu inda, pausua gizien moan, esku nuikoan. Iruren pilotaka da une honetan, jokatzen hasi direnetik, 9:11, Mikel sartu da, baina ez da errematarik izango, luze jokatu du errebotera. Ganetik. Eramatea lortu Olaranek, López. Minbiel. Eskubiz, Imanol. Pasaiul. Minbiel, bipareta, barrura egin dio eta tanto. 10:11. Larra izabadu da, neupe amendiz ilertza ormabiku botabitzala. Ze behitzu eta postura ja indauenin, bizabat ormabiku botabitza. Ala zei junda, igure baina, landa guzti be pasabina. Este tanto bat egin ezkero. Harrapatu egingo lituzkete Urdinek Gorriak. Sakea Olaranek. López. Egiguren. Moztutakoa. Eraman Olaranek. Ona, Manol, ona. 10:10. Rebotazo. López egin aparte ondo rebotietan dago. Edo zini pino beto ixe. Merita handikoa, aurrez Olaranek eraman duen pilota. Baina ontxe beste izeitzik eskumia zundan, errebesaz gaina, horrek erretzago sartzen errebesaz da.
Eta berdinketarik izan 11. 12 eta 10 gorriak aurretik. Mikel Egigurenen zain beste hirurak. Atera du Donostiarrak, Olaran sartu. Lopezek ezin. 11 eta 12. Beste aukera bat izango dute markagailuan bat egiteko. Pilota aldatu. Eta urdinen txanda izango da orain. López. Ezin Minbielek eta ez da Olaranek ere 13 eta 11. Ez dakit, pentsau indau behi joko dagoela, ero ez da llegau, ero ez dakit, ikusten izena, hemen direntzat argi ikusten izena txula zoila. Bi tanto behar dituzte, tantoa partida irabazteko Egigurenek eta Lopezek. Ezker Hormat asko bota du pilota eta ezin izan du errezela sartu. Olaranek 14 eta 11. Lehen da biziko setean 11ra iritsi dira. Ezin izan dute hortik aurrera egin eta ikusiko dugu. Bigarrenean tanto gehiago egiteko moduan diren Olaran eta Minbiel. Egigurenen azken sakea izan litekeena. Minbiel. Bertan geldituko dute da, bai, azkeneko tantoa. 15. gorrientzat. Finalean, bi Zumaia izango ditugu. Imanol López eta bigarren partidan irabazten duen aurrelaria. Goikoetxea edo Cosme Agirre. Hortxe duzu, neurketari amaiera eman diona. Minbielek ez du sartzerik izan, oso zaila zen Olaranentzat frontisera eramatea eta azkenean bide erdian gelditu da. 15 eta 11 lehen da biziko seta, 15 eta 11 bigarrena ere. Berehala partidak utzi dizkigun datuak zenbakietan. Zazpitanto egin ditu Egigurenek, 10 Olaranek eta galdutakoak 5 dituzte. Lopezek 14 tanto egin, 3 pilota galdu, Minbielek 4 egin eta 3 galdu. 323 pilotaka da, 100 pasaden bakarra. Olaran Lopezek 83, 72 Egigurenek eta Minbielek 57. Ordu bete, minutu bat eta 8 segundo iraundu neurketak. Irabazleak Egiguren eta Lopez, berehala jakingo dugu finala nortzuren kontra jokatuko duten.